konturatzen naiz, zer dendetan daude ikurrak eta zer dendetan ez daude. Eta aitortu behar dut, lehenetsi egiten dudala, denda batean edo taberna batean, ikurra baldin badago, errezago sartzen naiz area beste edozein tabernetara, baina noski minimo batzuk betetzen baditu, baina nik asko eskertzen dut, edozein lekutan euskeraz hitz egitea, eta niri euskera zuzentzea, naiz eta ez oso euskera ona, garbia, ez. Erdipurdikoa bada ere, nik nahiago dut, erdipurdiko euskera bat, Cervantesen erdera baina, nire kasuan horrela da. Eta, bueno, nik aitortzen dut zuen tabernetara eta zuen dendetara, hemendik aurrera ikurra ikusten bade, eta asko zerrexago sartuko nahizela beste edozein tabernetan baina. Ez uste beste gauza handirik esan dezakedanik. Eskerrik asko. Kaixo, bueno, bai, ni atangoa naiz, eta mugezek batekoa, eta nik euskera sentitzen dut euskaraz jaien ditzelako. Bai, gurasoko euskara, eta nik eskolako bidarte eredak ditzik egin. Pasari baten urruti bizi ginen, eta justu etxek egin ginen. Donostian, hori dela eta moztut etorri nintzen, eta bertan jare Juantxenak hartu genuen, da egin esan da, lehenengo iguana jokartu genuen, da lehenengo erabak izan zen, euskeraz itzin bat gendula, eta langile guztiek, baldintza bat zeketu garratzen Juantxe Maio, euskera izan maztala. Eta egin esan, ez nahiz damutzen. Ez nahiz damutzen, zertik bizik irakutsi ditelako, jende ikaragarri eskertzen dula euskeraz itzitea. Ez da ginen molestatzen, ez da gaizkin orkartzen da. Lehenengo hitze euskeraz itzi bai duzu, eta deitz ez bado, esaten zuen, entiendo, eta gustoz itziken duzu bere hizkuntzan, albada. Nik frantzesa eta ez dakit, eta esan edo albalokatik esan dut. Baina egin izan da, ikaragarri eskertzen du, bantida provintziko jendeak, etorri eta askotan esaten jo, Donostia etorri eta euskera itzeitea ze poza ematen duen, asko komentatu duen. Ba, euskera Donostiko bertako ere asko da euskeraz lehenengo hitz ematen. Eta kanpaina nahi zoragarri bizitzen zat, eta azkenen herri bere hizkuntza behar durako, eta lehenu hartzen nik ez badel, ez duak berdan indarrik hartuko. Eta ez da ez egin esan, kanpaina oso nahi ditzatela, eta lehenu hartzen gortuko dela. Sustatzea, orientzea. Egun guzti hori, eta lehenik eta behin mila esker gure herriarentzat hain garrantzitsua den ekitaldi hontan parte hartzen uzteagatik, eta nik nire izenean da merkatari guztien izenean ostalari pentsatzen dugula ez. Garaiak dira beti euskara bultzatu behar izan dugula, gure herrian, Euskal Herrian, izenak dion bezala, eta ni bezero izan naiz, oain dendaria naiz, eta Mari Carmenek eta zion bezala beti errezago hurbildu naiz euskeraz tratatu edo ahalbidea dagoen neurrian behintzat, euskeraz hitz egiterik izan baldin badut behintzat. Eta, zuk esan duzun bezala, gure esku dago eta eguneroko bizitzan, etxean, eskolan, lanean eta kalean, ostalaritzan, merkataritzan, euskera bultzatu behar dugu, gure indar guztiakin, eta Josumarik esan duen bezala, azkenean lortuko dugu, eta norbaitek ez baldin badaki ere, ez da pasatzen, baina aukera eman nahi dugu behintzat jendea jakin dezan, gure hizkuntza erabiltzen dugula.